Kaixo neska mutilok, gaur nik bakarrik kontatuko dizuet ipuina. Nire adiskidetxoak ez dira etorri eta. Itxaron, banatorreta, ez hasinik gabe. Ilargia ez da etorriko? Ez, eta uste dut ez dela berriro etorriko. Katalinieketaren adiskideek jan egin zutelako. Hori astakeria, ezin daiteke izan. Ilargia oso handia da, eta ez da Katalinen ahoan sartzen. Ez? Katalinek ilargia eta eguzkia jantzituen atzo. Adarra jo gabe, Hori ezin daiteke izan. Nik ikusi nuen. Begira, oraintxe kontatuko dizut nola gertatu zen. Lehengo egunean, Txiki eta haren adiskideak etxean zeuden, eta ezin izan ziren irten euria ari zuelako. Hasieran aspertu egin ziren, baina gero ideia bat bururatu zitzaien. Korroan jolasean. Nik eta nire laguna basoan bizi gara. Bazen behin, untxi txiki bat. Bere amatxorekin eta itatxorekin bizi zen. Haren etxea lurrazpian zegoen, eta han, haien ohe lastozkoak. Baina ezin harrapatu, asko pentsatzen du, baina gehiago gu, kementsu eta laitu, ederki gaude gu. Azeriak janai gaitu, baina ezin harrapatu. Azeriak janai gaitu, baina ezin harrapatu. Aita, ama, aspertuta nago, ezin lan naiz irten. Ez Matea. Negu laizter etorriko da, eta oso eguraldi txarra egingo du. Gaur etxean geratuko zara. Baina aspertu egingo naiz. Pentsa ezazu zer egin dezakezunez aspertzeko. Lagun jezadazu. Zertan? Ezkurrak ehotzen. Gero, gailetak egingo ditugu. Atertzen duenean zure adiskideen etxera joango gara, eta gonbidatu egingo ditugu. Orduan, asko egin beharko ditugu. Tripontzi hutsak dira eta. Begira, ondo nahastu behar da. Ondoren, horrela, zapaldu. Eta gero, zirkuluaren forma emanez egin behar dituzu. Zirkulu zer? Zirkuluak egin behar dituzula. Zirkuluak horrelakoak dira. Ez dute puntarik eta biribilak dira. Rast. Kitxo, begira zer egin dudan, ama. Oso ondo. Orain jarraitu, asko egin behar dituzu eta. Orain muturrak ditu, begira. Orain ez da zirkulua. Eta gainera, hainbeste ukitzen badituzu, gailetak zikin geratuko dira. Lagundu behar didazu, ala jolasean jarraitu behar duzu. Zuk esan duzun bezala egingo ditut, ama. Baina gero, jolasten utziko didazu. Soberan geratzen den horiarekin, nahi duzuna egiten ahalko duzu. Gaieta maieta, esnetan bustita, ahoa sartuta. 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 Gaieta maieta, esnetan bustita, ahoa sartuta.
Zirkulu handi honekin ilargia egingo dut. Kitxo, begira zer egin dudan, ama. Begira, ama. Ilargia egin dut. Jufala! Orduan, asko egin beharko ditugu. Oso ondo, Katalin. Zirkulu txikiekin bat egin dezaket. Oso ondo, Katalin. Oso politiak dira. Gero, zure adiskidei emango dizkiegu. Atertu zuenean, Katalinen adiskideak haren etxera abiatu ziren. Arratsaldeon! Arratsaldeon? Sartzatezte, hotz egiten du kanpoan. Galleta usaina urrutitik nabaritu dugu eta lasterka etorri gara. Emango aldi guzu galletaren bat? Oraindik egosi gabe daude. Labean sartuko ditut. Zuek bitartean jolastu. Ala kinkilinera, ala xamurera, txiki plaza berriko, gira beste aldera. Ala kinkilinera, ala xamurera, txiki plaza berriko, gira beste aldera. Hau gozea, zeo zer jan behar dut eta lehen bailen. Bestela, agura zeria. Ez dut indarrik, ezin dut ezer egin, ezin dut korrika egin, horrela nola rapatuko dut ezer. Usain hori, zeren ote da? Galletak, untxiak eta katxagorria! Baina alferrik izango da, ezingo ditut harrapatu. Beti egiten didate oso azkarrak dira. Nik eguzkia jango dut. Ez da pentsatu ere, nirea da. Orduan ilargia. Hori ere nirea da. Arra ere zurea da, ezta? Bai, hauek nireak dira eta ezin dira jan. Orduan zertarako erakutsi dizkiguzu? Inbidia emateko? Nik ez zaituztet konbidatu. Nik ikusteko erakutsi dizkizuet, baina ez jateko. Ni goseak nago, zure amak jateko esan du. Nireak dira eta ez dizkizuet emango. Zergatik? Mozo politak dira. Eta pena ematen dit jatea, apurtu egingo dira. Hori tontakeria da, galletak jateko dira, eta nik jan egingo ditut. Ez jan! Ama! Beltxikik ilargia jan dit! Jakin aldatxek ezer gertatzen den hemen. Katalin, zergatik egiten duzu negar? Katalin, etzatxez horrela jar. Galletak jateko dira. Gero gehiago egingo ditugu. Ez egin negar. Beste bat egingo dugu. Ikusten, Katalin, galletak jateko dira. Gero gehiago egingo ditugu. Ez kendu hori. Janitzazue bestelakoak. Zeintzuk? Bai, egia da. Galleta gehiago ere egin ditugu. Zirkuluak asko daude. Orain txekarriko ditut. Goazen laguntzera, txiki.
Katxalin negarrez eta bakarrik, harrapatu eta jan egingo dut. Katxalin, etorri, zure amak galleta asko ditu, eta ore gehiago ere badu. Egingo du berriro ilargia. Ai, ama! Ene, azeria, lagundu! Zer gertatzen da? Ene, Katxalin, zatoz nirekin. Aldendu azeriaren gandik. Lasai zaitezte, gaixoa bakarrik eta negarrez zegoenez gero, kontsolatzera etorri naiz. Eskerrik asko, baina nik kontsolatuko dut. Alde hemendik, goazen etxera. Eta nola joango gara etxera? Azeria hor geratu da, irteten bagara harrapatu egingo gaitu. Eta jan, gaietak bezala. Ui, Katxalin txiripaz libratu da! Mukizu hauek beti libratu egiten dira! Hau gozea! Kontxo, zirkuluak dira, eskolan ikasi nuen hau. Ez dute puntarik, biribilak. Baina txikik eta beltxikik etxera joan beharko dute. Dagoeneko iluntzen hasia da. Hemen geratuko naiz eta Katxalinen etxetik ateratzen direnean, harrapatu eta jan egingo ditut. Azeria kanpoan geratu da. Gure zain dago, ezin gara etxera joan. Jan egingo gaitu, gaietak bezala. Gure gaietak jaten ari da. Horrek du azala. Horixe. Bera engainatuko dugu. Laguni ezadazue. Katxalin, egizu zirkulu handia. Zuk beltxiki, txikia. Eta zuk txiki, beltxikirena bezalakoa. Nik berriz ertaina egingo dut. Untxi bat dela pentsatuko du. Gaua denezkero ez da konturatuko. Belarriak falta zaizkio. Oraintxe bertan egingo ditugu. Baina ezin dute zirkularrak izan. Gure belarriek punta dute eta? Bat irten da! Orain bai jango dudala! Isilik dabil nik ez entzuteko, baina ikusi dut! Hori bete kadartuko dudana! Tontolapiko horri, edarki jo diogu adarra. Ziria sartu diogu! Jufala! Ufala! Lotan dagoela aprobetxatuz etxera joan behar duzue. Azkar, nik lagunduko dizuet. Ama, gau beltza da, ilun dago. Ez da zer ikusten, ezin dira lo egiten hemen geratu. Horien gurasoek ez dakite ezer eta kezkatuta egongo dira. Goazen azkar. Baina, Tori, eraman itzazue gaileta hauek etxera. Ilargia jan duzulako, gaua ilun dago. Ez aldala, ama? Bai? Ba, txikik ederrago egin du. Eguzkia jandu. Ez da berriro sortuko? Bueno, beste bat egiten aldugu. Hartara, nahi dugunean sortuko da. Hori burutapena hori. Zuek jantzen utenak gaileta besterik etzen?
bihar ere sortuko da berriro. Orduan, zergatik ez da ilargia atera? Ilargia atera da, baina ez dugu ikusten. Iluntasunean dago, egun gutxi barru izango dugu berriro ikusteko aukera. Bihar gaieta gehiago egingo ditugu? Bai, nahi baduzue. Nik bihar izar bat egingo dut jateko. Egia da. Izar formakoak egingo ditugu. Eta gero jan, Katalin? Jan eta gero agur izarrak. Ez, nire amak ezatz esan dit. Ez aldala, ama? Azeriarentzat galleta handi bat egingo dugu. Horrela bakean utziko gaitu. Hori bai ideia ona. Hau, sustoa, nik uste nuen ilargia betiko desagertuko zela. Kontu zibili gero, bihar izarrak egingo dituzte, eta zast, agurzu. Enazazu beldurtu, Katalinen amak esan du ez dela egia. Eta oker balego? Beldurtu egin nahi nauzu? Utzi bakean, banoa. Eta zuaitza egiten badute, zer? Zast, agur zuaitza. Ez azerretu izartxo, txantxetan ari nintzen. Agur, nirekin aserratu da, baina ni txantxetan ari nintzen. Bueno, biharko pasatuko zaio aserrea. Agur, adiskideok!